Kaixo, gaurkoan Pitagorasen teorema eta honen aplikazioak azalduko ditugu. Lehendabizi gogoratu behar duguna da, Pitagorasen teorema aplikatu alizateko triangelu zuzenak eduki behar ditugula. Beraz, suposatuko dugu dauzkagula bi triangelu, bai, zuzen. Eta lehenik eta behin, jarriko ditut ematen dizkiguten datuak, honen balioa da 11 zentimetro eta beste honena 14 zentimetro. Eta kasu honetan ditugu 56 metro eta 48 metro. Vale. Pitagorasen teorema kasu honetan aplikatu daiteke zergatik bi angelu zuzen dauzkagulako. Kontu ze batzutan ez dugu aurkituko triangelua beti posizio idealean kokatuta, egon daiteke biratuta, beraz ikusten balin bazutela 80 graduko angelu bat zuzenean aplikatu daiteke. Egingo dugun ondorengo pausoa ze izango da formula idaztea. Hau da, Pitagorasen teorema da hipotenusa karratu berdin kateto karratu gai kateto karratu. Bigarren pauso batean finkatuko ditugu zeintzuk diren katetoak eta zein den hipotenusa. Hipotenusa da beti alderik luzeena, beraz kasu honetan hipotenusa izango litzateke A, hau, eta katetoak izango lirateke beste biak. Katetoen kasuan berdin zaigu nola deitzen dugun katetoetako bakoitza. Bigarrenean ze ikusten dugu hemen daukagula kateto bat, eta hemen daukagula bestea, zergatik kasu honetan esan dut alderik luzeena, baina egia da nik ez dakitela zein den haren balioa, ondorioz irizpide horrek ez dit balio, barkatu. Zer egin behar dugu katetoak dira 80ko angeluarekin ukitzen duten aldeak, bai? 80ko angelu hori ukitzen duten aldeak. Beraz, kasu honetan 56 metro ere hipotenusa izango litzateke eta bestea katetoak. Vale, izendatuko diot honi C. Vale, orduan zer egingo dut orain aplikatuko dut formula bi kasuetan. Lehenengo kasu honetan zer daukat? A berbi izango dela 11 berbi gehi 14 berbi. Bigarren kasu honetan zer daukat berriz? 56 berbi izango dela 48 berbi gehi C berbi. Bai? Bale. Orain kalkulatzen dut, kalkulagailua erabiliz 11 berbi gehi 14 berbi. Hau da, 121 gehi 186. A berbi izango da 317. Nola kalkulatuko dut A? Karratua den aurkako eragiketa eginez bi ataletan, hau da, erroa. A izango da erro 317. Hau da, A izango da 17,8 zentimetro. Beraz, Pitagorasen teorema erabili dugu bi kateto ezagututa hipotenusaren balioa zein den jakiteko. Orain, ikusiko dugu beste bat, beste adibidea. Kasu honetan, dauzkagun datuak dira katetoen hipotenusarena eta katetoetako bat. Beraz, nik ordezkatuko ditut balioak. 56 berbi da 3136. 48 berbi 2304 gehi C berbi. Orain ebatziko nuke ekuazioa 2304 ezkerrera kentzen. 3136 ken 2304 izango da C berbi. Hau da, 822 izango da C berbi. Aurreko kasuan bezala, bietan erroak egiten balin badut, zer lortzen dut? 28,84 metro izango dela C. Eta honekin lortu dut behar nuen katetoaren balioa. Beraz, nire aholkua argia da. Idatzi ezazue beti formula. Formula idatzita kokatu zazue edo identifikatu zeintzuk diren katetoak eta zein hipotenusa.
nik esan nahi dut txorakeri bat katetoak lotzen direla pulserita batekin. Nola antzekoak diren, pultseratxo bat dute. Eta hori da 80 graduko angelua, gogoratzeko. Eta bestea, hipotenusa. Orduan, hau jakin eta gero, formula aplikatzen dugu eta kasu bakoitzean jartzen ditugu dauzkagun datuak. Eta ez ezaguna lortzeko, egingo genukena izango zen ebatzi ekuazio bat bezala. Bai? Bueno, animo, gero arte.